Gaurko, Mila berriz. Saria ausila zekarkinen, Marian sartuko omen ditun. Jokieran 2000 baizkine, behatzikaden palota bitu. Etzion gu konpondu ezinik, baino lanai borrekin aurretik. Saria zabaldu ertzadanetik, ez dinau berposkura okerrik. Mutiloian amarratuta, zenbat lezake konta, aitu muxukota, abitza guaztik, herria txikota. Txikota, mutiloian amarratuta, zenbat lezake konta, aitu muxugota, abitza guaztik, herria txikota. Mutiloian amarratuta, zenbat lezake konta, aitu muxugota, abitza guaztik, herria txikota. Mutiloian amarratuta, zenbat lezake konta, aitu muxugota, abitza guaztik, herria txikota.